nahiko konforme gonaz lehen zen plazako puruagaz, baina egize da, boin, igarten dudala haunditzen dariela, eta uste dut, txarpelak baina balizio gehiago gutiko da bela nire bizitzan horrek. Urtean egize da, nahi txapelketan, ez nabezela jarri oso helburu tangibliek edo, bai finalera zailkatu nahi nebala, eta hori bazan lehenengo mugarri edo ez. Urduritasmo baino emozioa sentidu neban deixau, urduritasun puntu askotan etorten da ondoin gure horretatik edo presiño horretatik ez, ez dakit, ja bazan hirugarren finala bai, nora noan jakin deigo nintzen holtzara, eta hori bai, indotengo txapelketan horrekotan igual ez nahi beste, eta dala nire gorputzeri nervioso egoten iztie aurreko egunetan. Ja buruz buru egotie bazan ja nahiko arrazoi emozioen eta egoteko eta posik egoteko, baina gero buruz buruko hori anintzala itxi azkenien, esan dute beste elkarrizketare ematen bai, baina erdi famili bagara, gura bumak aiztak zian, baina ez horregaiti bakarrik, dekotzaten miresmena gaitik, eta guretzako eskualdien izendan leukideuen, eta bekon, referentzialtasune gaitik. Hor momentu ni behintzat ez nintzen eskualde baten ordezkari, edo golan ez nintzen sentitut, ez nintzen aitor, eta suposatzen dut onintza sala. Baina gero egin amaitzen da nien, Lilibertzokoan eta Hortzo Eskolako jendien, eta han urten nien lakasiari inguruko jendiek eta pos partekatu hori esatezun ezke bi eroan doguz da bizik sartu diet, eta hori gartezan. Eta hori uste goi dagoela, ez? Nik uste bertso eskolie bera guretzako bertso eskoli izetez aparte laguntalde bat bebadala, txarto gauzen momentuetan alkarri idazteko eta geratu eta putzu zikinetatik urtetakoa. Da gero aldi berien badala eskualderako biharra hondize eiten daben laguntalde bat, euskeri bultzatzen dauena doan leku guztizietan, bertzoaren presentzize gero eta hundizagoa eta kalidadezko haua izeteko bihar asko egiten dauena, eta pentsetan dute badala gauza bat zaindu bihar dana.